Egun guztioi eta mi esker etortzeagatik. Bueno, gaurko honetan Ezker Independentistak eta EH Bilduk ekipen mobilizatzaile baten inguruko hausnarketa egin nahi du eta baita ere kontestuari erreparatu nahi dio. Batzuk diote Espainiar Konstituzioaren 40. Urtemuga honetan ospakizunak egin behar direla eta guk argita garbi daukagu, azken finean Espainiar Konstituzioak entramado juridiko eta politiko bat eman ziola gure herriaren kontra 78ko erregimenari. Eta bergoratu nahi dugu argi eta garbi, baita ere herri honek ezetz esan ziola Espainiar Konstituzioari, otani ezetz esan zion bezala, eta ez hori bakarri, 40 urte beranduago hiru probintzietako legebiltzarrak berriz ere ezetz esan diola Konstituzio honi, eta Nafarroan atzo, EH Bilduren eskutik, Nafarroan ere, estatus burujabe baten aldeko eztabaidari aurre egiteko proposamena egin genuela. Beraz, lehenengo erreflexioa da, Espainiar erregimenak konstituzio baten bidez, zapalkuntza estrukturalki mantentzeko apostu egin zuela, eta Euskal Herriak ezetz esan ziola entramadorri, eta 40 urte beranduago berriz ere ezetz esaten diola. Orain asko aipatzen dira dauden arazo estrukturalak, korrupzioa, klientelismoa, lurralde bertebrazioaren krisia, monarkia republikaren krisia eta guzti hori. Eta bigarren erreflexio bezala guk aspalditik esaten ari garen gauza bat bergoratu nahi dugu. Jatorria transizioan dago. Jatorria hausdura demokratikoa egon etzen kontestu historiko batean dago. Jatorria frankismoak inposaturiko konstituzio batean dago. Eta beraz, askotan aipatzen direnean, hainbat eta hainbat arazo estruktural, ezkerrak eta ezker independentistak ezin du galdu, ezin du inondik inorarez galdu erreflexio hau. Orain dauzkagun arazo estruktural guztien jatorria, Espainiar Konstituzioan eta transizioan dago. Zergaitik, argi eta garbi konstituzio horrek zutabe ezberdinetan antolatu zelako. Frankismoaren impunitatean eta frankismoa sustengatu zuten impunitatean, Espainiar batasun sakratuan eta kapitalismoan ero jabego pribatuaren defensan. Eta zentzu horretan esan behar dugu, bere garaian askok esan zuten bezala, ba konstituzio hori herrien kartzela bat besterik ez dela, eta herri langileen eta sektore xumeen kontrako konstituzio bat dela. Eta horregatik esan genion ezetz herri honetan, eta horregatik esaten dugu ezetz orain berriz ere. Kontestu oso zehatz batean kokatzen da 40. Urtemuga hau, eta hori ere, eta horri ere erreparatu nahi diogu, ez? 40 urte berantago, guk uste dugu badirela gauza batzuk argi eta garbi planteatu behar direnak. Berriro ere esan behar dugu, eta ez dugu harrokeriz esaten, apaltasunez esaten dugu, Ezker Independentistak, Euskal Herria Bilduk, herri honetan, urteak daramala esaten, konstituzio honetatik eta berari bertatik eratorritako tresnetatik ez duela ezagutuko herri honek demokrazia, ez duela herri honek justizia ezagutuko, ez duela herri honek askatasuna ezagutuko, eta ez duela herri honek justizia soziala ezagutuko. Are gehiago, aspaldi esaten ari gara Espainiar Estatuan, eta ez da bakarrik Espainiar Estatuari dagokion fenomeno bat, Espainiar Estatuan involuzio antidemokratiko garbi bat martxan dagoela. Eta estatu hori ezin daitekeela demokratizatu. Zoritxarrez, baina aspaldi esaten ari gara eta gaur berretsi egiten dugu, Espainiar Estatu hori ezin dela demokratizatu. Ez daudelako baldintzarik horretarako, ez dagoelako borondaterik horretarako, eta ez dagoelako indararremanik horretarako. Zoritxarrez atzo Andaluzian emaniko emaitzek, hori berretsi besterik ez dute egiten. Eta atzo berriz ere, argi eta garbi esan zuten batzuk, zein dan kontrarreformaren programa politikoa. Programa politiko zehatza. Atzo Pablo Casadok oso argi adierazi zuena, eta oso simpleki adierazi zuena. 145, rezentralizazioa, hezkuntza eta osasungintza estatuaren menpeko jartzea, emakumeak lortu dituzten eskubideen aurka
planifikatutako estrategiak martxan jartzea, emigrazioaren aurkako dinamikak martxan jartzea, eta bar, azkenean neofrankismora bueltatzea, eta herrien kontrako, eta langile eta herritarren kontrako estrategia bat martxan jartzea. Hori da atzo gertatutakoa. Ezker independentistak aspaldi esaten ari da, hori zela estaduan estrukturalki zegoen dinamika, eta estrukturalki mobitzen zen, azpian mobitzen zen dinamika. Eta atzo berretsi eginda. Horren aurrean, guri ez gaitu sorpresa sartu, horren aurrean uste dugu ezker independentistak baduela herri honetan ardura oraindik ere handiagoa. Ardura handiagoa lehenik eta behin serenitatea mantentzeko, irmotasuna mantentzeko, baina bere herriari egia esateko. Eta egia esateko serenidade osoz. Guk argi eta garbi esaten duguna da, ezin daitekela frivolizatu gertatzen ari denarekin. Guk argi eta garbi esaten dugu ezin daitekela ostrukarena egin gertatzen ari denarekin, eta guk argi eta garbi esaten dugu ezin dela beste toki batetara begiratu. Eta guk uste dugu hori besteak beste ezker independentistaren ardura badela herri honetan. Ezker independentistak badu ardura bat oraindik ere handiagoa momentu historiko honetan. Eta da, serenitatea, irmotasuna, printzipioak eta bere herriari egia esatea. Ez beste alde batetara begiratzea. Eta gertatzen ari diren gauzak larriak dira. Eta gertatu daitezkenak larriak izan daitezke. Eta gertatzen ari den honek, ezker independentistak egindako azterketa berretsi egiten du. Horregatik gure herriari esaten dioguna da guk arduraz jokatuko dugula, baina irmotasunez jokatuko dugula. Eta aurrera egiteko herri honek gauzak ongi egin behar dituela, arduraz egin behar duela. Baina herri honek irmotasunez defendatu behar duela, bere askatasun nazionala eta bere askatasun soziala. Eta zentzu horretan, orain arte bezala, hiru eremutan planteatzen dugu egoerari aurre egiteko estrategia hau. Urteak daramagu esaten herri honek herri akordio zabalak behar dituela. Urteak ari gara esaten. Eta ez genuen esaten kapritxo analitiko bategatik, esaten genuen argi eta garbi ikusten delako ze motatako evoluzio politikoa dagoen estaduan, Europan eta munduan. Eta zentzu horretan esaten genuen herri honetan eta askotan gertatu da historian, posibilitatea eta aukera handiak daudela herri akordio zabalak egiteko, irmoak egiteko. Eta uste dugu egoera honetan horrek oraindik aktualidade gehiago daukala. Nazionalak, aurrerakoiak, herritarrak, demokratikoak eta antifasistak. Eta uste dugu bide horretatik aurre egin behar diogula egoerari. Bigarrenik, aliantza zabalak bilatu behar dira egoerari aurrera egiteko. Aurre egiteko. Aliantza zabalak. Herritarrak, demokratikoak, antifasistak eta askatasunaren aldekoak. Eta egin behar dira aliantza zabal hauek, argi eta garbi ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta zapalduak diren nazio guztiekin estaduan, Kataluniarekin, Galiziarekin, eta baita ere Espainiar estaduan egon daitezken sektore errepublikar eta aurrerakoiekin. Gure ustez, eta hori da, gure xedea, badaukagu lehentasun bat, eta da aliantza zabal hauek katalanekin eta galegoekin egitea, eta hori ere guk egindako planteamendu eta azterketa da, eta hori ere martxan daukagu. Eta bukatzeko, herri honek konfiantza behar du bere indarretan. Herri honek aurre egin dio askotan egoera zailei. Eta horretarako ere guztiz beharrezkoa da herria antolatzea, herria kontzientziatzea, herriarekiko konfiantza dukitzea eta herria mobilizatzea. Gure ustez, tokatzen zaigu berriz ere kaleak hartzea. Eta tokatuko zaigu datozen hilabete urteetan kaleak hartzea. Jendea mobilizatzea. Argi eta garbi esateko, guk serenitate osoarekin, baina irmotasun guztiarekin, Euskal Herria defendatu egingo dugula. Eta horregaitik, lehen aukera bat badaukagu, datorren seian Bilbon egingo dugun manifestazio batean, Euskal Errepublikaren aldeko manifestazioan. Guk deia egin nahi diogu gaur Euskal Herritar guztiei, gurekin bat egiteko manifestazio horretan. Manifestazio hori ez delako EH Bilduren manifestazio bat. Manifestazio horrek
Euskal Errepublika errebindikatu, gure askatasun nazionalak errebindikatu, gure aberria errebindikatu, justizia soziala eta berdintasuna errebindikatu eta antifaszismoa errebindikatuko duelako. Eta beraz espero dugu manifestazio horretan Euskal Herrian dauden milaka eta milaka antifaszista, abertzale, independentista, sozialista eta ezkerreko sektore guztiak gurekin bat egitea. Uste dugulako egoera historikoak hori eskatzen duela eta beraz mundu guztia animatzen dugu. Mundu guztia animatzen dugu bat egiteko ekimen honekin eta Bilboko kaleak hartzeko, asteko esaten argi eta garbi, herri honek bere askatasuna lortuko duela eta herri honek behar den irmotasunarekin eta behar den serenitatearekin aurre egingo diola edozein erasoei.